Bikain atzeratu Leire, boster diraino, Iratik arazorik gabe eman. Leire, ongi, Ainoak, atzera, Arratsaldeon ikusentzule arazoren bat izan dugu hasiera honetan konexioarekin, baina uste dut oraingoan ja ikusteko aukera duzuela, eta espero dugu hemendik aurrera jarraikortasunez ikusteko aukera izatea. Leirek eraman, Goiuri sartuko da jokoan, dejada txokoan, Ainoak atzeratu, atzera Ainoak, Leire. Ongi atzeratu du, gerri-gerrian jota, boster dingurura, datik eraman, Ainoa sartuko da jokoan, bixi-bixi atzeratu, Goiuri gantxoz, dejada ona, golea zabalera eta txapazpira. Entantoa, berotzeko lanetan ibiltzeko, bixi-bixia ez, azkenean, horri dira lau pilotariak elkarrezin hautsiz, Goiuri sartu da hor gantxo batekin, baina ez du eskuan sartu, eta gero aukera eduki duenean Ainoak, bolea hori txapazpira bota du. Leire ezkerrez jarriko da azkenik, ongi luzatu du, baina goiko txapara. Ongi luzatu du pilota, baina eskuan bikain sartu duen arren, gora aldegin dio pilota horrek. Bita huts, gorriak aurretik, eta ikusko dugu ez, nik uste dut partidu honetan presio gehiago izango duela bikote urdinak, tantuak egin ezik, tantoak nahikoak ez direlako beraien kasuan, puntua ere beharko luketelako, oso garrantzitsua izango litzateke beraientzat gaur puntu erdiesea final erdietara begira, eta baliteke tentsio horrekin bikote urdina lotuxeago ibiltzea, ez? Leirek orain ere zabalera bota du, eta oso gutxi egiten dituen pilotaria da Leire, eta hasiera honetan, bat gora eta beste orain kanpora botaz, ez ohiko hasiera ez, Leiren eskutik. Goiuri sakera, sake ona, ezker pareta bilatuz, Leire karrotu, Leiren aukera, bikain atzeratu du, boster inguruan pilota baztertuz, Iratik eraman, Leirek berriz aukera, berriz ere ezker pareta bilatuz, Goiuri sartuko da jokoan, zabaletik txokora bikain, Leirek atzeratu, osongi Leire berriz lauterdi bostarte pilota mugituz, Ainoa momentuz, jokoan asko sartu gabe ez, normalean badaki hor 3-4 kuadro hortara atera eta bikoteari laguntzen, baina oraindik ez du aukera izan bere jokoa egiteko. Irati bikain, pelotaz luzetuz, boster ingurutik, Leire ongi, Iratik jetxi, Ainoan aukera, txapara. Zera honetan urduri xamar esango nukenik bikote urdina ez, konturatzerako lau utxegite badituzte, Ainoaren eskutik bi, Leiren eskutik beste bi utxegite, txapelketan zehar esaten aritu gara ez, utxegiterik bateri ez dutela egin, eta orain berriz hori ez, erreskadan lau utxegite izan dituzte, eta ikusiko dugu ez, partidua igual gelditza ere komeni zaie pixka bat urduritasun hori baretzeko. Ikitaka bizi-bizi horra aurrean, Ainoa moztu, Iratik eraman, Leiren aukera, dejada txokoan, tanto.
Oso ongi egiten duen jokaldi da Leirek dejada txokoan, eta bikain ez, zuloa eharki aprobetxatuz dejada bikaina oraingoan Leiren eskutik. Ainoan sakea, sosake bizia, 7 kuadro ingurura, eratik esku bizeraman. Atzera iratik, Leire sartuko da, osongi atzeratu du. Goiurin aukera, eskuan gozo-gozo sartu eta 5 erdi ingurura. Leire pixka pilota jaitsi, Goiuri, ezker pareta ikutuz. Leirek atzeratu. Iratik eraman. Ainoa sartuko da jokoan. Bixi-bixi moztu. Txokora. Goiurik atzera. Bikain Leire. Osongi Leire gerri-gerrian jota. 4 kuadro erdi ingurura. Ainoan aukera. Txokora bixi-bixi. Goiurik ongi eraman. Leire. Goiurik. Ietxi pilota, baina eskuan ez du sartu eta txapazpira joan zain. Hasiera nahiko hotza esango genuke 4 pilotarien eskutik, nahiko gozakaitz ikusten dira pilotariak, ezin pixka bat pilota lekura jarri eta pilota eskuan sartu, baina bueno, azkenean ikusiko dugu ez, tentsio handiko partidua dira, jende asko dago pilota lekuan eta horrek beti eragin berezia izaten du, eta hasiera honetan, bueno, berotzeko hartutako tanto hauek eta gero, espero dugu pixka bat partidua animatzea eta 4 pilotariak duten maila emateko aukera izatea. Gatik, gora. Ainoa sakera. Ainoak aukera ederra. Txokoral, bixi-bixi, Goiurik eraman, Ainoak keinu, Leirek atzera, Goiuri sotamanoz. Goiurik, bueno, horre sotamanoz hartu denen, ez dakit esku hori osongi ote duen, keinu bat egin du horre, bueno, minberatua balu bezala, ikusko dugu partidu aurrera joan ala, eragina ote duen, edo ez, bere eskuineko esku horren egoera. Leiren aukera. Bikain atzeratu, 5 kuadro erdi ingurura, iratik eraman. Leire. Bikain sartu ezker paretan, Ainoak aukera izan dezake, pixka bixi atzera. Leire, zeratu. Bikain jetxi du pelota. Iratik eraman Ainoa, Goiurin aukera, zabaldu. Leirek bikain jaso. Gantxo txokoan Goiurik. Ederkiriki Ainoak eta tante ozona. Ainoari oso ongi etorreko zaion ikuste tanto hau ez, pixka bat ezkutatuta ikusten genuen partidu honen hasieran,
Baliteke herrian jokatzearen presio hori bere gain hartzea eta zama hori izatea, eta orain oso nik uste etorreko zaiola tanto hori ez, konfiantza hartzeko eta berako duen joku hori berriz ere kantxaratzeko. Zake ona, ezkerparetan bikain sartuta, eraman iratik, Ainoan aukera. Goiurik bikain bildu. Leirek atzeratu. Iratik ezkerpareta bilatuz. Ainoa. Ezkerparetera bikain. Beste aukera baldeirentzat. Atzeratu. Iratik eraman. Ainoak dejada. Goiurik pilota zaila jaso. Leirek txokotik txokora bikain. Iratik eraman. Ainoak beste aukera bat. Gerri-gerrian jota. Kuadroten dimputa. Iratik jaso. Noan moztu. Goiurik zabalera. Ainoak ezin dindu. Saskira egin du Goiurik tantoa lortu bezain azkar, beste pilota baten bila. Zuko dugu ze pilota ateratzen duten, baliteke pilota bizitxeago ere bilatzea, Goiurik sakez mina hundi egiten du normalean, eta ikusko da gaurkoan saketik etekin ateratzen ote duen, baina egia da Leire ezkerra izateak ere abantai ematen diela bikote urdinari bai, hor oso ongi moldatzen delako sakeak eramaten, eta ikusko dugu gaurkoan Goiurik hor zuloa bilatzen duen, ala ez. Ainoa sartuko da jokoan, pilota moztu, dejada txokoan Goiurik, Ainoak ere bai, bixi, eraman, Ainoari gainera etor zaio pilota, Goiurik moztu, Leirek bikain eraman. Irati, txapa gainekoa, Ainoak atzera, Leire, bikain atzeratu du pilota, boster dingurura, Iratik pixkat arrotuta, ezkerretik ezkerrera, Ainoa sartuko da jokoan, bikain atzeratu du, 5 kuadro terdi inguruan, arazorik ez Iratik. Goiurik atzera, boleaz, atzera, 6 terdi ingurutik bikain Leire, Goiurik dejada txokoan, Ainoak eraman, Iratik airez, Ainoak zabalera, Goiurik bikain jaso. Bikain dejada kontraerasoa, Goiurik eraman, Ainoantzat aukera, Iratik, ozta eraman, epailearen iritziz, buelta mandu epaileak, hor pixkat bai elkar oztopatu dute, Goiuri pixka gelditu da, eta Ainoa joan denerako gainean zuen pilota hori, eta epaileak buelta eman du. 5 eta 4, gorriak aurretik, eta buelta.
Goiuri sakera, ezker paretan bikain sartu du, eta sake ona goiurin eskutik, hor bost, sei terdi inguru horretan, pilota bikain jarriz. 6 eta 4 aurretik gorriak, iratiri asko baztertu zaio pilota, eta on bikain jarri du leirek pilotaka da hori ezker paretan. Inoa sakera, iratik eraman, leirek atzeratu, berriz ere pilota bikain baztertuz, leirek aukera, goiuri keinu, iratik ongi baztertu pilota, ere bazterretik bazterrera, Ainoa sartuko da jokoan, bikain. Goiuriri huts, goiuri etzaio bat ere ongi sartu pilota hori eskuan, eta huts. Nahiko deseroso ikusten dira lau pilotariak, pilotan ezin jarriz edo eskuan behar bezala sartu ezinik, eta pilotak lekura pixkat, egotzeko pixkat zaitasunekin, ez? Ezin jarriz, edo, bueno, pixkate pilotari botea hartu ezinik, eta normalean egiten dituzten utxoiek, ez? Ikusi ditugu partiduaren hasieran, baina bestalde bat emozioa badago, ez? Seina momentu enten markagailuan eta bete-beteko partidu aurretik. Osak ez orain Ainoak lortu duena, baina, bueno, uste iratik eramateko pilota zuela, eta pilotara ongi jarri pixka gainera etorri zaio, eta hor golpea momentu ez egokian bota dio pilotari. Ainoak berriz sake ona, ezker paretan bikain sartuta, iratik oraingoan eraman. Ainoak atzera, gerri-gerrian jota, iratik gora. Orain atxeden aldia eskatu du goiurik, bueno, konturatzeako bitanto atzetik direla jarri direlako, irati ikusten dugu deseroso xaman, eta, bueno, hasiera honetan, momentu ona ez, gelditzeko, pixkatelkarrekin hitz egin, pixkatelkar animatu, eta berriz ere partiduan sartzeko. Eta urdinek, bueno, hortxe beti leireren aita ibiltzen da botillero lanetan, oraingoan ere hurbildu zaio, eta ikusiko dugu, bueno, ze aholku ematen dizkien, zer urduri daudela ere lau pilotariak, badakite edo jakitun dira partiduaren garrantziaz, eta ikusiko dugu hemendik aurrera zer ematen duen partida honek. Ainoa berriz sakera, lau kuadroan botegin, eta ohi duen moduan pilota bixi-bixi ateraz, iratik ezin eraman.
Txeran aipatu dugu irati deseroso xamarrik ikusten dugula, eta, bueno, bikote gorrian, badakigu Goiurik pisua hartzen badu ere partiduari buelta emateko gai izango dela, ikusiko dugun ikuste mendik aurrea Goiuri bera ere gehiago sartze ote den iratiri laguntzeko, eta hoi duen joku horretan sartu, aurrealdean oso abila da jokaldiak egiten, eta baliteke berak ere erantzunkizun hori hartzea. Baina erdiko sakea izanagatik iratik ez du pilota hori eraman, ikusten pixka bat partidutik atera dela, ordu txegite batzuk pilatu dituela eta ezer oso nabaritzen da momentu hontan, eta pixkanaka, Goiurin lana izango dela bikote animatu eta pixkanaka berriz ere partiduan sardadi. Orain bikain baztertu du pilota, Leirek eraman, Goiuri sartuko da jokoan, bikain atzeratu, bost erdi ingurutik Leirek jaso, Goiurin gantxoa, Leirek txokoan dejada bikaina, Goiurik ere txokoan, baina txapara. Hamaika eta 6 aurretik urdina, markagailuan zuloa irekita momentu hontan, bostantoko aldearekin, eraki horra izan leike, baina, denak dakigu bikote gorriak duen potentziala, eta, ikusko dugu gai diren egoerari buelta emateko, edo kontraraba urdinak nagusitze ote diren. Epaileak goian jo duela esan du iratiren pilotaka da horrek, eta gorriek, beste utxegite bat pilatuta, urdinintzak tanto. Hamabi eta 6, urdinak aurretik momentu honetan. Zake ona, iratiko zauzta eraman, Ainoari pilotari baztertu egin zaio, Goiurik txokoan, bikaina, ezker gaintzoko hortu duen tantoa, bikaina izan da. Txapatik gertu, jokaldi bikaina momentu hontan. Berriz ere saskira joan dira beste pilota baten bila. Uste dut oraingoan pilota berria hautatu dutela, oraindik ateragabeko pilota. Ikusiko dugu ze pilota eraki duen hautatzea bikote gorriak. Bi aukera dituzte ez, biziago atera eta hemen atzean Leire zigortzen saiatu, edo bizkat motelxiagoarekin, Goiuriko duen joku hori aurrean egiteko pilota bilatuz. Bikain atzeratu Goiurik, lauterdi buruan asko baztertuz pilota, aukerako pilota izanen du orain. Zabalera, Ainoak bikain bildu, iratik eraman, Leirek atzera,
Goiuri, txokora, Ainoak luze jarri, Goiurik eraman, txokora Ainoak, iratik pilota zaila eraman, baina zabalean txarra izan da. Errepikapenean ikusi dugu ez, boteak hortxe egin duela xaparen gainean, zabaleko arrastoaren gainean bote, beraz epaileak oraingo honetan bai, asmatu du eta tantoa urdinentzat. Sakera Ainoa. Ainoak bukerako pilota, atzeratu, iratiri motz gelditu zaio, baina eraman du, Leire, zera, Ainoa sartuko da, honek ere atzeratu, Goiuri, bikain gerri-gerrian jota, bost erdi ingurura, Leirek arazorik gabe, Goiurik ezker pareta pixka joaz, Leire bikain. Ainoa, xokoan luze, iratiri pixka gainera etorri zaio pilota, Ainoa berriz ere atzera, iratu bila, Leirek usatu, iratik eraman, iratik bazterrera, Ainoa, ederki bildutako pilota, beste aukera bat, dejada, zapara. Bueno, markagailuan hortxe zulotxo iriki du bikote urdinak, ematen zuen momentu batean, bikote gorria oso deseroso kantxan, sentsazioak aurkitu ezinik, baina, ikusten da ez, arriskua beti hor dagoela, bi hiru tanto eginez gero bete-betean sartuko direlako partiduan, eta orain ikusko dugu, beraien pilota aterata eta kadatxoa lortzeote duten. Sake ona Goiurik, Leirek eraman, Goiurik berriz atzera, Leirek eraman, Goiurik keinu, iratik atzera, Leireko songi atzeratu du pilota, Goiuriko songi berriz ere gerri-gerrian jota, bost erdi ingurura, Leirek eraman, txokoan duzuloa, ez, atzera botatza eraki du, bizker paretara sartu, Goiurik dejada ona, bigarren botean izan dela sandu epaileak, eta tantoa gorrientzat. Bere gorputzarekin tapatu du pilota hori Ainoak, errepikapenean ez da argi ikusi bigarren botean izan dela, baina pilotak izan duen gorako joera hori ikusita bigarrenean izan dela esan genuzuen. Goiuri sakera, zabalean luze, txokora, bipareta, Ainoa moztu, iratik atzera, Leirek zabaldu pixka bat,
Iratik bildu. Leire, bikaina jokoan. Jarri duen pilota, Ainoa, jokorako pilota berriz ere txokora, Goiurik zabaldu. Eskuinez Leire, bikain. Zabalera Iratik, Ainoa, kozu eskuan sartu Zabalera. Eta hori. Eta bueno, konturatzerako leno aurretik ziren markagailuan, distantzia handia hartuta urdinak, baina 13 eta 10, momentu honetan 10 eta 13 gorriak hurbildu zaizkie, hirutantora hurbildu zaizkie, eta ikusiko dugu hemendik aurrera, bueno, zertan geratzen den partida, ez? Ikusten da, tentsio handiarekin jokatzen ari dela, normalean baino utxegite gehiago pilatzen, eta hemendik aurrera gehien asmatzen duen bikoteak, mina handia egin dezake, ez? Goiurik sake aldatzea erabaki du oso motzean jakatu du pilota hori, hiruko arrastotik oso gertu, eta ez uztean harrapatu du bikote urdina. Ereiz Goiuri sakera. Zazpingurutik Leirek eraman. Iratik atzeratu. Leirek ere atzean jarri. Iratik. Leire. Ainoak. Goiurik txokora. Txokotik txokora. Ainoak zabaldu Goiurik. Epaiak txartzat eman du pilota hori. Urrutinei. Mandi ozta. Zanda, ez da erresa erabakitzeko egia esan, arrastoa bertan zuelako. Kasu hontan urdinen alde mandu tantua epaileak, eta orain pilota aldatuta, aukera berriz ere takadatxoa egiteko. Zazpi kuadrora sakea, Iratik eraman, Ainoa, Iratik pilota oso zaila eraman, oso atzen gelditu baita, Goiurik txokotik txokora, Iratik jaso, Goiuri sartuko da, zabaldu, bikain Leire, ezkerparetan sartuz, Iratik eraman, Ainoa okorako pilota dejada, Goiurik ere bai, eta hori ere, ozta izan den dejada izan da ez. Xaparen gainean hor txapako goiko koiska jo duela ematen du, eta tanto ona Goiurin eskutik. Goiuri sakera. Sake honak, jatelik da bote hori, alare Leirek bikain eraman, Goiurik txokora, Leirek bikain jaso, Goiuri boleaz, Leirentzat aukera, bikain zabaldutako pilota, epaileak txartzat eman du, zabaleko arrastoaren gainean bote egin duela iritzita. Oso jokaldi eztabaidagarriak gaurkoan, ez? Epailearentzat lan zailak, bai Zabaleko arrastoan, bai txaparen gainean izandako jokaldiengatik, baina egia da hemen ere, txapa ez dagoela, ez? Arrastoa, pintatutako arrastoa dela, eta horrek beti lanak zaindu egiten dituela. Bain ere Goiurik Zabalera, Noak Zabaletik Zabalera, Goiurik, Goike txapela.
suertea ere behar izaten da horrelako partiduetan, eta gaur txaparekin asarri xamar daude pilotariak, bai zabaleko arrastoarekin, bai frontiseko txaparekin, asko pilotakada asko joan baitzaizkie txapara eta zabaleko arrastora, eta momentu honetan, ba, urdinak 15 eta 13 aurretik. Sake ederra, ezin iratiko. Ainhoa sakera. Beste sakeon bat, eta zatez lortu duen bigarren tantoa jarraian. Orantxe bai markagailuan zulo polita, 22 gutxi falta den honetan 17 eta 13 bikote urdina aurretik, lehen ere izan dute horrelako zulotxoa markagailuan, eta gorriek iaia buelta eta irauli dute partidua, baina orain berriz ere zulotxoa irikita markagailuan, zakit gorriek ezote duten atxeden aldia eskatu beharko pixka bat, ba, taktikoki ba, partidu hau gelditzeko. Beste jasake bat jarraian, orain, ba, bueno, hobeto atera zaio hor eskuin pareta horretatik, baina ala ere zuera materik izan. Atxedena gorriek eskatuta, 22ko tarte horretan, ba, bueno, lau tanto bakarrik falta zaie ezkie bikote urdinari, garaipena lortzeko. Nik uste ez dela ba, partidu erosoa lau pilotarientzat, batez ere Ainhoa berarentzat ere herritarren aurrean ba, beti urduritasun horrek eragiten duelako. Baina, bueno, beraien helburu nagusia gaur hemen garaipena lortzea da, sailkatzea baitaukate helburutzat ba, finalerdietara, eta hori dute buruan, eta oso garrantzitsua izango litzateke bide horretan beraientzat gaurko puntua, ez? Bueno, 6 punturekin daude sailkapenean, gaurkoa lortuko balute, ba, Iturriaga eta Orbegozo bikotearekin 7 partidu irabazita jarriko lirateke, eta hori ere ba, pauso bat litzateke ba, semifinal hoiei begira. Ainhoa sakera. Irati, hau sake oso ona da, oso pilota zaila eraman du oraingoan. Atzera iratik txokora, bikain jetxetako pilota, Ainhoak ezin. Amairu eta 18 gorriak atzetik berriz ere saskira jo dute eta beraien pilota atera, lehen lortu dute pilota aldatu eta iruzpal lautantoko takadatxoa egitea, ikusiko dugu oraingoan zer gertatzen du. Txokora luze, Ainhoak eraman, goirik, txokora, Ainhoak altxa, iratik ezin. 19 eta 14, Urdrinek berriz ere beraien pilota aterako dute. Ainhoa sakera,
19. tantoa lortuta. Sake berriz oso ona. Bikain eramandu iratik, oso pilota zaila zen eramateko. Goiuri jokoan. Ainhoak aukera. Jurik ederki sartu ezkerparetan, Leirek eraman, Goiurintzat, aukerako pilota, bipareta, Ainhoa bikain moztu, eraman iratik, beste aukera bat Ainhoak, hor zituzte zabalera mozten hasi dela, aukera ona zuela hor zabalean luzei hartzeko, baina ez zuela eskuan behar bezala sartu, eta txapazpira joan zaio. Sake ona Goiurik, Leirek bikain, erresto bikaina, keinu Goiurik, iratik atzera. Moztu bitxintzi, Ainhoari esain dio berriz pilota. Gaur txapa asko entzuten ari gara hemen gaurkoan. Neurri ezin harturik dabiltza pilotariak, eta bai zabaleko arrastoa bai txapa bera ere askotan jo dute, eta berriz, bueno, 3 tantora hurbiltzea lortu bikote gorriak, 16 eta 19, eta oraindik emozioa partiduan. Iratik gerri-gerrian jota ongi baztertu pilota, Leirek eraman, Goiuri sartuko da jokoan, ezkerpareta bilatuz, Ainhoak moztu, Goiurik jokoan deja da, Ainhoak utx. Momentu honeko etenaldi orain Ainhoak eskatu duena ez, atzetik hurbiltzen nahi zaie bikote gorria, 17 eta 19 hor tartetxo hartuta zeude, baina orain berriz ere hutsegite batzuk pilatuta partiduan sartu da bikote gorria bete-betean, eta bueno, oraindik ere ikusi beharko da ez, 22 gutxi falta zaie bikote urdinari, baina hemen 22 garren egin arte ezer erabakitzen, eta atzetik datozela ikusita, orain bueno, aholku batzuk entzutea komeni bikote urdinarentzat. Goiuri sakera, ezkerparetan sartuko den sakea, eman Leirek, iratik atzeratu, Leire bikain ezkerpareta bilatuz,
Goiuri txortzaren bila, leirek eraman, goiuri beste aukera bat, atzera gerri-gerrian jota. Ezker gantxoa goiuri, Ainoak txapara. Baditu Ainoak ez, lau txapara joan zaizkionak, gaurko honetan. Eta bueno, orain txapelketan esan duguna ez, oso joko bolada honean zebiela, ateratzen zitzaizkiola jokaldi guztiak, eta gaurkoa, bueno, bizkat txaparekin hor dabil borrokan, eta egin dituen jokaldi asko eta asko bat txapara joan zaizkio, ez? Eta guantxe, bueno, 18 eta 19 eta partidua berriz irekita. Bikain Ainoak atzera, boster ingurura, iratik eraman, leiren aukera, pilotaka da ona, goiuri sartuko da laguntzera, 5 kuadro terditik, bikain erantzun dio. Aukera goiuri, zabalea luze, Ainoak eraman, goiuri, txokoan dejada, gain azken takadatxo hau egin da goiuri bueno, bere ohiko jokoa ateratzen ez, pilota aurrera xeago hartzeko aukera dauka pilota honekin, eta hor, bueno, dena dakigu jokaldiak egiten duen abilezia hori, eta haren konfiantza gehiagorekin ikusten da ez. Urdinak aldiz, bueno, pixka bat hor, joko bolada hortatik ezin ateraz, eta ikusiko dugu hemendik aurrera zeinek asomatzen duen ez, 22ko bide hori egiten. Txokoan dejada, eraman Ainoak, gantxona goiuri, punto. Oso garrantzitsua da orain partiduari, momentu hontan buruarekin lan egitea, ez? Urdinentzat atzetik etorri zaizkie, harrapatu eta pasa, eta orain garrantzitsua izango da oneri erantzuten asmatzea. Txokotik txokora, berriz txokora goiurik, Ainoak eraman, goiurik zabaldu, leirek aukera, bikan! Bikaina leireko hor egin duen tantoa, ez? Oso zaila zen teknikoki tanto hori egitea, ez? Goiurik ezker gantxoz ireki, behartzen tokian zegoen leire zabal hori ongi kubrituz, eta hori bakarrik ez, iritsi, eta jokaldi bikaina eginez, 20, eta konfiantza emango dion tantoa, bikote urdinari. Goiuri etorreko da errestora, 5 kuadrotik bikain erantzun, leire, goiuri sartuko da jokoan, ezker pareta bilatuz, asko bastatuko da pilota, goiurik iriki, Ainoa bildu, goiurik txokoan dejada, leirek eraman, iratik atzeratu, goiurik ireki, Ainoak ezin. Bikaina hor ezkerrez arriesku handiak hartuta goiurik ireki duen pilota, ez? Ainoak inalak egin ditu hor, eginalak egin ditu pilota hori eramateko, ezin izan du jaso, eta gainera hor zabalean, bizkat min hartu duela ematen du, baina bueno,
segitzeko moduan, ez? Atsedenaldirik hartu gabe segituko duela ematen du partidak, eta bueno, ikusiko dugu. Goiuri, pilotazalen txaloa artean, ez da txapa gainean izan, eta 22 eta 20 gorrientzat garaipena. Bueno, nik uste gaur ez dela lau pilotarien egunik onena izan, desente kosta zaiela kantxara jartzea, deserosio samar ibili direla ere esango genuke, baina, bueno, gorriek meritua ez, hor tarte batean oso atzetik joan direlako markagailuan, eta gero, bueno, goiuri pixka bat bikotearen pisua hartu eta buelta mandiolako partiduari, eta urdinek aldiz, bueno, orain arte aipatu dugu ez, sendotasun handi erakutsi dutela, gutxi utxegin, bikote bezala bikote handia osatu, eta batez ere Ainoak askoan asmatu ez, aurre alde horretan, eta gaur, bueno, ez Ainoaren egun honena izan, txapa gertu ibilidu, eta txapa desente joan zaizkio, eta deseroso xamarrera ikusi dugu ez, hasieratik aipatu dugu hainbeste herritarren aurrean jokatzeak duen bueno, gainkarga hori, eta nik uste gaur horrek pixkat eragin diola. Hau esan da eta pixkat ikusita lau protagonistek utzinzkiguten zenbakiak, aurki beraien iritziak biltzera joango gara elkarrizketa setera. Gaur sufritutako puntuek, egia esan nahiko deseroso ikusi zaizue kantxan, batez erdi arte, erditik aurrean ikuste Goiuri pixkoa partidun geixio sartu zala eta zure ohiko jokoa iken hasi, ez dakitzen sentsazio zinuzioa, baina nahiko deseroso ematen zuen kantxan. Bai, hasiera kostatzaiu bote hartzea behintzat kantxan erditik aurrea pixua gelditu itezun, eta gero bost erditik hortik atea eta egia esan ezin jarri bezala. Eta behaiek, nik uste Ainoak eta Leirek kriston partidu egin duela, Ainoa batez arkibida tantoan hasten eta hola, eta Leire oso ongi eutxi dio. Gero ikus erditik aurrea pilota bizigo bat egunen hor min geixo egin dula sak eginta dena. Eta, bueno, azkenen, hor lortutxu tantatxu gitea guztua, eta gure aldeatea da. Bueno, partidun aurretik jan gaterdi semifinaletan zinuen, partidu hau irazita semifinaletan zaudetela, eta, bueno, ikusko da ze postuta, zegoen bestek partiduk erakitzeko daude, bakarra falta zaizue bukatzeko, iratik gaurkoan, bueno, ikusi da ez, hasieran deseroso xamar ikusi zaitula, baina, bueno, jakin behar dela pixkoat ere partiduri eusten, eta partidutik osota ez ateratzen ez, eta hori gaur lortu duzu behintzat. Bai, hoi da, Goiurik esan duda pixkat, nik, pelota bota ezin duen jarri, desoroso hasieratik. Geo, bigarren, bueno, azken eta deun pelota horrekin hobekio haitu naiz, eta bintzat, bueno, partido gorra eta irazka guztua. Bueno, guainik bat falta zaizu eta gero ja finaler eta bedeia harriko zate, ez da gitze esperantzakin ikusta txapalketa gorra dola, nola ikusten duzu hemendik aurrea gelditzen dena? Bueno, igandekoare partidu gorra maite eta eneritzen kontra, bakigu nolako defentsa eta daukean, eta bueno, geho semifinaletan ikusiko indiken, da, a ber, ze pasatzean. Osongi, segi hola xe, bikote. Gero asko. Bueno, neska gaur ezin izan da, berriz, bueno, ez dituzue partidu asko galduta eta galduta dituzuenak emaitze berdintzukin, 22-20, bat. Egia da gaur igual kantxan, hoi baino deseroso ikusi zaitula ez, normalen gutxi egiten duzuen bikotea zate, eta gaur bien arten normalen baino gutxi egite gehiago pilatu dituzuela. Bai, bueno, partidua gogorra izen da, bueno, sensazio honekin sartu baina, bueno, bai, detaile horretan pixkatok ertsoa bibili gala, baina, bueno, ezin izan du
iragazi, baina erak be ondo ibili dira eta hori, genia. Hori da, ez? Ikuste pena pixko bat igual eukiko duzela partidu erdi arte oso aurretik joan zatelako hor, tarte bat irikitzea lortu duzu eta gero atzetik aurreako buelta beraiek eman duelako, ez? Bai, hasieratik bazekin oso gogorra zela, baina gube horren denez nik uste dute ondo ibili gala eta bukaerar arte ezin zala jakin zeinek iragazi bizeran, da, bueno, azkenian bukaeran aurreratzen dozku eta ez du lortu hori punto hori lortzea eta horretik penia, ez? Ainhoa, hori, beti aipatzen da, herrin jokatzeko adula gain karga berezi bat, ez dakit gaurkoan sumatu duzunez, azkenen frontona zoragarri zionez, jende asko hurbildu zaizo animatzea eta horrek beti presio berezi bat ere sortzen du. Bai, beti da presio puntu bat gehiago, herrien jokatzea, baina aurten zehazki klubean hasinaz nire nebeagaz batera entrenatzen eta ja, ikusten duzun arpegi batez be umeenak gero eta ezagunagoak dire eta horrek beste presioa da, baina egin zan partien zehar ez dut somatu hori, harinautik beti dago atzetik hori, baina ez dut somatu. Partidan oso zentrauta ikusinaz, leiregaz batera, tantu, baina ez da izen posible, baina zentazio honekin amaitu dugu. Bai, azkenen, esan du ez, orain arteko partidutan hil edo bizi jokatuta eta oso ongi ateratzen zirela jokaldeok gaur igual bat txaparekin asarra xamarra ibilizara eta batzutan gertatzen dela, ez? Goian izan beharren txapara joatea edo zabalean ere oso justu izan dako tanto batzuk izan diela eta horrek pixkan markatu duela partidua. Bai, hori da, txapelketa guztien zehar usteota gehienak urten jataz, gaur gitxi hau, baina horren zergatia bai da, goiuri bat aurrean dukozunean, kontratakean oso fin ibilten dinean, buruan beste ideia batzuteko eta gaurko ideia zan, gitxi hau joatea, eta klaro, igual, txapage hau jo dut, helburua atzera hau gotatea zan, eta, gaur beste Ainhoa bat izen naz, baina, horretatik, gaurko partiduetik atara behar, gauza positibak ataratzen dodaz. Buelta eman behar zaio, ez duzuelako denbora asko, bihar bertan duzuelako beste partidu eta oso garrantzitsu ez zuentzat, ez? Azkenen sailkapena ikusita nola daun, puntu behar die, bihar beste partidu gor bat mai eta Naroan kontra, eta zuentzat ere garrantzitsua izango da puntu hori lortzea. Hori da, sailkatzeko semifinaletara pare bat bikote gongo gara, gu gauz hortartean, garaipen batzuk badeko guz, galdutako hau bai, positiboa da, galdutatkoak tantajea beraz hori oso positiboa deko gula, baina bai puntuak behar dire. Batez be, sailkapen horretan ondo egoteko. Baina bihar zer gertatzen den, animo neskak eta bihar arte. Bale, eskerrik asko. Beste jaialdi bat gaurkoan, Otxandiotik, eta pozik ez, jendetza hurbildu delako bertara, gaur Ainhoak herritarren babes goxo hori jaso duelako, eta partidu aldetik nik uste lau pilotariak kantxan ezin jarri zibili direla batez ere hasieran, lurrari eta boteari tokia ezin hartuz, baina gero jokaldi onak ere bikainak ikusi ditugu, eta honek ez duetenik ez, sailkapena inoiz baino estuago dago, gaur ere, leirek eta puntu hori behartzuten, lortu gabe gelditu dira, eta bihar izango dute beste aukera ez, bihar Tafaian izango gara, han ere dena irekita eta dena egongo da jokoan, hasteko hoxe, hemen gaur galdu dutena Ruiz de Infante eta Galeano Barrokal eta Agirren kontra ibiliko dielako, eta bigarren partiduan, Arrieta eta Mujikak garaipen hori ere beharrezkoa izango dute Iturriaga eta Orbegozen kontra, orduan dena irekita biharkoan ere Tafaian, eta zer esanik ez, etzi azkoitian, orduan honek ez zuetenik, eta aukera baduzue, gurekin bategin YouTubetik, edo bestela Tafaiara bertara hurbildu, eta baita azkoitiara ere. Eskarrik asko ikusentzuleak eta gabona pasa.